Legebiltzarrean lan talde bat sortu dugu memoria historikoari buruz eta gaurkoa izan da lehen ekitaldia, baina gaur bertan ere martxoaren iruko ekitaldiak sortuko dira eta Josu daukagu hemen, bihotza satibi eginda ez, hemenetan Josu. Bai, nire lendabiziko da asmoa gaur gazteizen egotea zen, arratzaldeo saspiretan, bertan dagoelako ekitaldi nagusiena eta gazke, gazteizko kideekin, baino tira, gazteiz ere nolabait onera ekartzea, e, Bruselasera ekartzea, importantea da, zeren e, gai importantea da, Euskal Herriaren eta guretzat. tzat. E, Ogeita amaseian bombardeuak izan ziren eta itzelak, hor daukagu kaotxean dio durango eibar, berrogei urtera, irurogeta amaseian, esan dezagun beste masakre bat egin zutela frankistek Euskal Herrian bertan, kaso honetan langilegoaren aurka. Beraz, hori salatu beharra daukagu, Gernika salatu zen bezela, eta horrelako e, aipamen eta oroigarri duen e, bezela Gernika, guk pentsatzen dugu gazteizkoa ere sekulako agresio izan zela, eta hor salatu beharra daukagu, bertan, Europan ere bai ez. Bai, oso garratzitua dela eta bueno, orainbet or, alderdi eta talde politiko egon gara, baina beste batzu falta dira, jos oraindik. <laughs> bai, bai, nik uste dut gure lana dela ahalik eta e, gauza geiena egitea e, elkarrekin bide bide honetan oso importantea da gizartea atzean dugu la horrelako impunitatearen aurka, oroitzapenaren alde, e, justiziaren alde lana elkarrekin egitea eta eta bai, e, orain lana daukagu e, alik eta edo falta direnak hemen ez daudenak eh guregana erakartzeko eta azkenen oinarrizko eskubide kontu bada eta horren alde denok egin bar dugu eta bai, guri tokatzen zaigu hoieko na ekartzea ere. Bai, talde honek oraindik lan handia daukagu, gaurkoa lehenengo pauso bat da, baina azken baten helburua da Europako instituzioaren implikazioa, memoria historikoaren konzeptua Espainian ba, aldatzeko guztiz goitik bera, eta onartzeko horrere biktimak izan zirela, eta behar dan justizia eta reparazioa egitea. Zike jarrituko dugu elkarrekin. Bai. Eskarrik asko. Zuei.